Jokin Koiantes naiz, Esteban Koiantesen semia. Hunkituta egia esan, azkenean aitaren errekuerdoa hortxe dakau, eta bere urte guztietan Zarauzko kirolagatik induen lanan aitortza bezala hartze dugu. Uztailak 6an hiltzan egonean Zarauzko hondartzan eskubalekuak jarri zioten eskerrik asko Esteban, abartze dugu Zarauzko kirolak ematen dion eskerrik asko Esteban handi bat izango balitz bezala. Ez dakit, nik txikitatik ezagutu dut Zarauz herri kirolari bat bezala. Zarauz kirol elkarteak adibidez 12 sekzio dazka, 12 kirol ezberdin, milaka fitxa, aita oso gertutik izan dut, berekin batea egin izan den lana, benetan sinistezun Zarauz herriarentzat kirolak zeskan onurak handia ziala. Aitak zerbait eduki izan badu urte guztietan, konpromiso handia izan da. Etzen dudatzen sinistezun gauzak defenditzen, eta zerbaitetan sinisten bazun bere familiatza aparte, Zarauz kirol elkartean izan da.